Egunon, beratzirek diez eta hasiera emango txegu gaurko osoko bilkurari. Lehenengoko puntua, 2025ko uztailaren 30ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko, zeo zer esaterik? Ni bai, bueno, egunon. Egunon. Alkate Sande, zuretzako da nire eskaria. Bueno, lenguan, esostezun, hablando del tema de la coordinadora, me sorprendiste con una acusación de que debía respetar a la gente, a los trabajadores. Y... No estuvimos hablando de la coordinadora, dijiste una frase como limpiar culos. Sí, Bego pero... isildo zaitez, mesedez que esteko zuitzik. No, pero... Bueno, vamos a ver. Yo empecé a hablar de la coordinadora, de la función directiva, de la función de coordinación, para defender que no correspondía a meterlo en gastos indirectos. En realidad, eso era. Yo no me metí a calificar las profesiones, sino a decir que eran profesiones diferentes, sin calificarle el uno ni el otro. Y utilicé lo de limpiar culos, porque eso es una tarea que les corresponde a las trabajadoras del SAT. Sí, llámales como quieras, si quieres llámales cambiar pañales, pues limpiar C, ... Pero en realidad esa es una función de las trabajadoras manuales, que son las auxiliares. Y en cambio, el rol de la coordinadora, que yo decía que era función directiva, era efectivamente, y sigo manteniendo, porque ahora he mirado más bibliografía y legislación, y efectivamente la legislación vigente en licitación de servicios sociales dice que la trabajadora, la coordinadora o responsable de la supervisión es una función de gastos indirectos. No solamente por la función que cumple, sino además, y en eso es estricto la ley, dentro de los gastos generales que se meten en indirectos, toda aquella intervención, aunque en este caso, por ejemplo, de la coordinadora, es una intervención directa sobre la licitación, sobre el trabajo, si no se completa, si no se agota ese servicio en su totalidad en los trabajadores auxiliares, en esa función, y en este caso no puede ir a gastos directos, tiene que ir a gastos indirectos y, por tanto, no se puede subrogar. Eso es estricto. Y yo iba por ahí y yo no... Dime dónde falta yo el respeto a alguna persona, cuando no cita a nadie. A nadie. No, tú has dicho lo de limpiar el culo. Eso no es una falta de respeto. En todo caso, para ti es una falta de respeto. Pero a ti, bueno, pues te habré faltado el respeto a ti, pero no a los trabajadores. Si te parece, y agradeciendo tus aclaraciones, se anexará al acto la intervención de ahora. Todavía no he terminado. Todavía estoy en función de palabra. Si me permites, y si no me permites también, porque voy a seguir hablando. La cosa es, me queda la duda de por qué me cortas, porque esta es la enésima vez que cuando hago una crítica de algo, de un servicio o de algo que no veo correcto, me cortas por enésima vez con el mismo argumento. No es la primera vez que me dices esto, que estoy contra los trabajadores, que no respeto a los trabajadores. Bueno, pues te voy a decir una cosa, para mi descarga y para que te enteres. Cuando bajé de aquí, estuve con las trabajadoras y, bueno, me felicitaron por haber defendido claramente sus propuestas, sus necesidades y sus demandas. Y una de ellas me llegó a decir, has hablado tan claro que mi hijo de 8 años también te hubiese entendido. Y entonces dije, sí, pues mira, me han acusado de esto. Y me dijeron, pues qué hipo C, ... porque la que nos ha faltado el respeto es la que no respeta nuestros derechos a trabajo igual, salario igual. Entonces, desde ese punto de vista no tengo ningún problema. Y esto te lo digo para que conste y para que tú lo tomes en cuenta. A mí no me hace mella que tú me acuses de faltar respeto a los trabajadores. Tengo una dignidad con los trabajadores bien ganada, suficientemente probada. Pero es que, además, no me preocupa que una representante insigne del partido político de la derecha oligárquica vasca
el partido del chico este de Petronor, me acuse de estar en contra de los trabajadores. Pero es que no me insultas, no me insultas, pero a veces me da la impresión de que lo haces para cortar. Pero bueno, pues mira, no esperaba que rectificases, porque todavía no te he visto nunca una actitud humilde de autocrítica. Pero bueno, queda dicho. Y de todas formas, no me des las gracias, como sueles decirme otras veces, gracias Isidoro, porque eso suena ya muy mal y suena muy a hipoc... Eskerrik asko, Isidoro. La educación siempre por delante. Bigarren puntua. Onartu 2024ko urtarrilaren bateko ondorioekin 0,5% soldata igoera gehigarria. Jon, mesedez? Egunon guztioi. 2024ko ekainaren 25ean, Ministroen Kontseiluaren erabakiz, 4/2024 errege lege dekretua onartu egin zen, Ukrainiako eta ekialde hurbileko gatazkek eragindako ondorio ekonomiko eta sozialei aurre egiteko zenbait neurri luzatzen zituena eta zerga, energia eta gizarte arloetan premiazko neurriak hartzen zituena ere. Honen ondorioz, 2024ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin, 0,5% ordainsari igoera, gehigarria eta finkagarria aplikatuko zen. Hala bazegokion, 2023ko abenduaren 31an indarrean dauden ordainsarien aldean. Baldin eta 2022, 2023 eta 2024 urteetako KPI harmonizatuaren aldaketaren baturak 2022, 2023 eta 2024 urteetako ordainsari igoera finko metatua gainditzen bazuen. Baldintza horiek ematen direnez, 0,5%ko udal langileen ordainsarien igoera onartzera gatoz. Mahai negoziatzailean adostu egin zen, batzordean informatu egin zen, eta orain berriro bozkatu egin behar dugu. Eskerrik asko. Bai, egunon guztioi. Bueno, badakizue zein dan gai honekiko gure iritzia, ezta? Eta gure boska azken finean. Onartzen dugu, eta onda ikusten dugu, langileak, udaletxe honetako langileak igoera hori jasotzea, baina zoritxarrez igoera hori baita ere aplikatzen da liberatu politikoei. Orduen, horri ez dugu ikusten, komentatu indogu sarritan osoko bilkura honetan, ez dugu ikusten, alderdi politikako liberatuak igoera hori jasotzea. Gure ustez, eta esan dugu sarritan, behin ustailan soldatak jartzen direnean, ulertzen dugu direla legegintzaldi honetako soldatak. Inongo igoera barik. Hori esan da, eta horregaitik, eta ez langile eskubidea dekilako bere diru erosmena berreskuratzeko kontra bozkatuko dugu. Jon? Beti igoerak egiten ditugunean horrelakoa, beti komentatzen duzu berdina, baina nik gogoratzen dizuet azkenean bebai uko egiteko aukera dagoela. Eta idazkaritzara joan gaitezke eta han uko egin dezakegula. Danok. Liberatu guztiak esan. Bai, eta danok dekogu aukera, eta zuek ere jartzeko bakarrik igoera aplikatuko zaiela langilei eta ez alderdi politikako liberatuei eta alkateari, kasu honetan. Nik ustot. Bai, dinote, eta hori silitzako gotzen dugu. Nik usteot be liberatuak kriston lan egiten dugula eta bebai soldata igoera horren eskubia dekogula. Baina ikusten du kontraesan bat horren aurka egotea, baina gero kobratzea. Orduan, nik kobratu nahi dut hori, dagoela aukera uko egitea 0,5 horretara. Inor ez du jartzen liberatuen lana zalantzan. Inork. Ez dugu jartzen. Jarri zanean 63.000 euroko soldata liberatuei alderdi, gobernu taldeko alderdi eta 59.000 euro gure alderdiko liberatuari, guk ulertu gendun eta ulertzen dugu diru horrekin 4 urterako diru soldata duinetatik gora dagoela. Soldata duina dire. Eta ez dut esaten lanik ez denik egiten, Gauza bada soldata eta beste gauza bada lana. Hori ez dut inondik inora zalantza jartzen. Bego mesedez? Bai. Horren arire Jon, guk bai ganera bere egunean 0,5ko soldata igon zanean, eta nik esaten du berezik izen liberatuan, alderdi politikoko liberatuan inaz, bai jakinarazi genutzen idazkaritzara joan ginen eta 0,5 horrekin zer egin alzan.
juridikoki esan egon oso argi 0,5 hori gero, 0,5 horri uko eginez gero, 0,5 hori nora bideratuko zan, edo udaletzean geratuko zan, edo bideratu ziteken beste egoera batzutara, gure boltzikoetara, estenetara. Orduan, argi ezalez geratu, arrazoia hori da, ez gure boltzikoak bete nahi izan genitulako, edo ez dogulako aurre ikusi 0,5 horri uko egitea, Beste barik. Onartzen dut esaten duzula, baina begiratu aldugu aber zeran egin aldan. Nora joan daiteken edo aukerak bilatu? Arazo barik, gure aldetik desde luego Jon, nire aldetik, arazo barik. Bai. Eskerrik asko, Jon. Hirugarren puntora joko dugu. Aurrekontu aldaketa hasiera baten onartzea. Kreditu gehigarria, 7. espedientea eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Bai, egun hon eskerrik asko. Hemen batzordean ere komentatu genuen, baina sail ezberdinen kreditu gehigarri eskaerak jaso zian, eta horren daukagu alkatetzaren providentzia 352.000 eurotan igotzeko aurrekontua hainbat partidetan. Zehazki 3 dia jasotako saien eskaerak, bat da aseguruen atalari dagokionez, ohartu zian 2024an aseguru enpresak etzula faktura bat helarazi, eta etzan egontzan soberakina, etzan gehitu, edo etzan pasa 2025ko ekitalera. Orduan, 24ko faktura hori ordaintzeko dirua gehitu beharko litzateke, 3 partida ezberdinen artean. Beste txostenak esaten du hondakinen tratamenduari dagokio, martxoa amaieran argitaratu zian hondakinen tratamenduarekiko prezio publikoak beraien egunerak eta apiriak batetik aurrera aplikatzen zana. Eta hor izandako aldaketak aztertuta, gainerako frakzio eta tamaina handikoen prezioetan 130ko gorakada egondu zen, gainerako frakzioetan gutxi gora bera 110koa, eta ekaina bitarteko faktura kontan izan, eta urte amaiera bitartean zeudenak estimazioak kalkulatuta, aurrikusten zen 150.000 eurotan gehitu beharko zala aurrekontuan zegoen partida. Eta gero, GLL-en atalean, aurten egondu dian eskaerak ikusita, eta oraindik eskaerak berriak izateko hilabete terdi gutxi gorera falta dala jakinda, dauden aurreikuspenekin, kalkulatzen zen 170.000 euroko gorakada beharko zela. Eta horiek kontutan hartuta, egiten da providentzia 352.000 eurotan igotzeko, eta daude beti bezala kontu hartzailetzako bi txostenak, aurrekontu egonkortasuna kalkulatzeko aurreko kontrol iraunkorreko txostena, eta baita ere kreditu aldatu aurreko kontrol iraunkorreko txostena. Biletan aldeko iritzia aurkezten du, eta ze prozesu jarraitu behar dan agertzen da. Eta beti bezala, antolakuntza batzorretikan pasazan, hor gehiengoz onartu zan, eta dakarkigu gorko plenora. Ander? Bai, puntu hau aztertuz, baietza esango zegu puntu honi, ezinbestekoa direla, bakarrik gogoratu nahi dugu EH Bilduk aurrekontuak egiten direnean gizarte ekintzara diru gehiago bideratu behar dela eskatu izan dugu urtero. Hemen ikusten da, 170.000 euro gehiago behar izan direla urte honetarako, orduen berretzi egiten dugu EH Bilduk egin duen, urtetan egin duen eskaria. Eta hori esan da, datoz edo laster ditugu eskuartean datorren urteko 2026ko aurrekontuak, baskatzen duguna diru kopuru hauek ere gizarte ekintzarako bideratu beharko litzateke zela, hau da, handitu partida eta aurreikusiz zelako egoera zabugarrian bizi diren zornotzako hainbat herritarrek, igual inkluso 170.000 euro baino gehiago izan beharko litzatekela. Hori da guk egiten dugun eskaria eta esan daten moduen beste puntu guztiak edo aipatutako zabor bilketarenak eta abar. Ulergarria dira, orduen baiezkoa bozkatuko dugu. Asko, Ander. Laugarren puntua. Hasiera baten onartu ostatu zerbitzua gizarte larrialdiko egorei eta etxeko indarkeriaren biktimei arreta emateko harrera etxe bizitzak
eta bazterketa arriskuan dauden pertsonentzako tutoretzapeko etxe bizitzak arautzen dituen arreglamentua. Sonia, mesedez? Bai, egunon, pasadan astean esan genuen bezala, eta inoak esan dauen bezala, ostatuko udaletxe zerbitzuko arautzen duten erreglamentua, harrera pisua, gizarte larrialdietako egoerei eta etxeko indarkeriaren biktimei arreta emateko, eta tutoretzapeko etxe bizitza bazterkeria arriskuan dauden pertsonentzat ditugun etxe bizitzen arautegi bat edo erreglamentu bat egitea zen asmoa, eta hasierako erreglamentuari hasiera emango zaio. Aztertu genuen lehengo egunean batzordean, eta baietz urten zen, baina zuen abstentzioagaz eta. Bueno, egunon, bai, labur, bai, EH Bildun gure abstentzioan mantenduko gara, horreko barikuen hiritartasun batzordean, esan genduzen arrazoi bardinen gaitik. Gauzak ez direnean aldatzen, gure jarrerak bezesti aldatuko, horrekiko. Hori bai, bertan argi itxi gendun moduen, erreglamentua berritzearen beharraren alde gauzela, arauak eta araudiek elementu biziek eta dinamikoak izan behar dire, eta dagozkion denporara egokitu behar dire, ez? Eta erreglamentua bere osotasunean egokia da, eta daukan espiritua bai defendatzen dugu, baina, inamardura batzukaz, ontsi laburri bilduko duguzenak, baina, tratatu genduzen batzordean, bai. Lehenengo eta behin, lehen aldiaz dan arren, deialdi ofizialak egiteko araua esan bete, hau da, batzorderako deialdia, ez zitzaigun eguna bera baino bi egun oso bidali, eta orduan eguaztenean jaso gendun dokumentazio guztia, gaur onartzen dugun erreglamentua kasu, ez? Beraz, gure taldeak bebai lantzeko denpora eskasagaz, edo sikeran kanoraz lantzeko denpora eskasagaz. Alan dabe, hainbat proposamen eroan genduzen, eztabaidatzera, bertako zenbait artikuluren interpretazioa gaitik, zantzu patologizatzaile eta paternalistak hauteman genduzelako. Eta ez hori bakarrik, hainbat artikuluk interpretaziorako edo norberaren interpretazio zabalerako aukera emoten ebielako. Hori akotatzeko proposamenak eroan genduzen, ez? Ez gara jarriko zerrendatzen, batzordean tratatu genduzelako, arloko arduradunak Soniak eta batzordeko lehendakariak koldok badeki ez jasota, batik bat artikuluen idazketa aldaketako interpretazio zabal horiek ekiditzeko, baina gaur onartzera ekarri dugun erreglamentuan ez da aldaketarik egon, eta ez aldatzeko proposamenik edo argudiorik egon baldin bada, guri ez jakuz transmititu, ez jakun ez arrazoirik emon. Hau gertatzen da, zuek zuen plan propioak deko zuezelako, alde bakarrekoak, eta oposizioari utzaren urrengo izango baginen moduen tratatzen gaitu zuelako, edo zikeran hemen oposizioaren zati handi bateri. Horren adierazle da, ez dakit zenbat erreglamentu, ze asko izen dira, aldatu, eguneratu, onartu, indargabetu, 2008 urteko araugintza plana onartu gendunean hau batez 2008ko abenduaren 20an, gurekin plangintza bat konpartitzea eskatu utzu egunean, ondino ez eukitea, plangintza hori. Eta orduan gertatzen da, aurkitzen gare lagunetik egunera, momentu batetik bestera, hauz eta bestea onartu, aldatu, indargabetu, egin behar dela. Gure ustez, oposizioarekiko dekosoen errespetu eta lankidetzarako borondate zalantzagarria da. Eta gero esango dozue, EH Bildu beti da bilela eseskoan, eta ez deko gula zuekaz lan egiteko borondaterik, zenbait komunikabidetan esan da moduan, eta hori gertatzen da, norbera proiektatzen danean, ez? Bigarrenik, erreglamentuaren aspektu formaletik. Hainbat eranskin aipatzen dire erreglamentuan, hobe bai aipatu gendun batzordean, eta ez dauz erantzita, eta jarraitzen dauz erantzita egon barik. Karri dugu onartzera, erreglamentu bat, eranskin horiek egon barik. Gainera, valorazio edo baremazio sistema bat bebai aipatzen da, tutoretzapeko etxe bizitzan baztertze arriskuan dauzen pertsonentzat erabilgarri dauzen plazak esleitzeko, eta hori bez, ez dekogu gaur-gaurkoz. Eta eskatu gendun, aurreko batzordean, atxikitzea erreglamentuan, ez? Aipatzen da bebai, erabiltzaileen artean eta administrazioaren artean akordio bat egingo dela. Eskatu zan akordio hori, jakiteko ze terminotan eskatzen jakien erabiltzaileei akordioak eite administrazioagaz, hori gaur bez, ez dekogu, ez? Eta honegaz batera, transmititu gure dugu, gure zalantzak, ia aspektu formal hauek ez beteta, benetan erreglamentu bat onartzera ekarri aldan osoko bilkurara. Baina, hori aztertzeko gongo da, ez?
Eta, amaitzeko, baina ez garrantzia gutxiagokoa, betiko kontua, ez? Genero inpaktu txostena ez dago euskarazko bertsinoan. Eta esan zen, hizkuntza eskakizunak betez, mesedez osoko bilkurara ekartea genero inpaktu txosten hori euskaratuta, espedientean hori bezez dago, bale? Eta, finean ez dozu zela hizkuntza eskakizunak bete, askotan egiten dozuen moduan, olako erreglamentuetan interpretazio zabalak ekidin behar dire, segurtasun juridikoa gaitik zuzenbidean oroar interpretazioa zabalak ekidin behar dire, are gehiago arau horiek kolektibo zaurgarriak babesteko helburu dekienean, izenbe, boteregunetan eta erabakigunetan, erabakiguneak oroar oso aldakorrak dire edo izen aldire. Eta zaurgarritasun egoeran dauzen pertsonak ezin deurie, espazio horiek okupatzen deurie esan, pertsonen araberako trataera desberdina jaso. Beste barik horregaitik abstentzioa. Eskerrik asko, Aino. Apurtxu, laburtxu bakar esateko. Pasadan astean komentatu genuen bezala batzordean, ni jaso nituen zuen iradokizunak, eraman ditut arlo teknikora eta arlo juridikora ere, eta hau hasierako onarpena bakarrik zen, eta esan genuen hilabete honetan, bigarren onarpen horret, behin betiko onarpenera eramateko, aztertuko genituela. Alandabe komentatu didaten moduan, hoberena izango litzateke sede elektronikotik sartzea zuen iradokizunak, eta gero erantzungo zaizkizue. Orduan hilabete honetan, erantzuna emango da. Beraiei ere ondo heltzeko zuen iradokizun horiek batez be. Guk interpretatu dezake, zuk esan dozun moduen batzuetan interpretatu daiteke txarto. Orduan, hori zen. Eskerrik asko, Sonia. Aino? Ondo egongo litzake aste honetan jakin izena, hause komentatzen ibilizariela, ze aste aurreko astean, egon ginen batzordean, eta aste guztian osoko bilkurera heldu arte ez dugu notiziarik eukin. Eta, zikeran, espazio horiek baldin badire danon artean lantzeko, aste honetan, askotan bidaltzen dozu esen ez gero korreoak, hainbet dokumentugaz, edo, egon direzen osatzen dugu batzordea, ondo egongo litzake aste honetan eukin izatea, zuen erabaki hori, edo zikeran mugimendu hori. Bosgarren puntura joko dugu. 2025ko 1967 alkateren dekretuaren eta egonkortasun txostenaren berri ematea. Onartu kreditu gehigarrien 2005ko 6. espedientean. Miren, ez? Bai, alkatetza dekretu honetan 2024ko udala aurrekontuaren likidaziotik datorren diruzaintzako gerakina gehitzen da gasturu horretarako 100.000 eurotan, eta partida desberdinetara bideratzen da, eta erlazioa gehitu zen. Kreditu kasu honetan konkretuki brigadaren eta eraikin publikoen mantenurako edo eta konponketarako partiden diru gehiagoren behar izana ikusi da. Eta beti bezala dago kontu hartzaietzako txostena. Mila esker, miren. 6. puntura joko dugu. 2025ko 2211 alkateren dekretuaren berri ematea. Onartu kreditu gaikuntzen 2005ko 4. espedientea. Miren, ez? Espediente honetan egiten dena da, etzegon aurreikusita 2025ko diru laguntza bat jaso da, eta egin dena da aurrekontura gaitu edo sartu. Bale, dia 375.000 eta 800 euro pasatxo, eta da foru aldunditik datorkigu San Miguel Kaleko errepideko zuloa konpontzeko diru laguntza. Aurretikan badakizue, egin dia hainbat txertaketa eta kreditu aldaketa udalbatza honen bitartez, eta kasu honetan, baten bat gaina inkluso urgentziaz tratatu genuen, ze gaia nahiko berezia esan, eta hontan datorkiguna da diru laguntza, gutxi gora bera izango litzatekela jarri egun diruaren erdia. Gutxi gora bera. Eskerrik asko, miren. 7. Amorebitetxanako udalaren 2024ko diru laguntzen plan estrategikoaren jarraipenari, ebaluazioari eta kontrolari buruzko txostenaren berri ematea. Miren, ez? Bai, hemen txosten honek aurkezten du araudi orokorra zein dan, baita nola onartu zen
diru laguntzen plan estrategikoa, nola eman bertan nola jartzen du, nola eman behar dan berri, eta baita ere zer nolako planaren zer nolako kontrol, jarraipen eta ebaluaketa egingo dan eta nola. Jartzen du, hildo estrategikoka aztertzen da bakoitzaren helburu estrategikoak betetzen dirala edo ez dirala, eta bueno, hor dauden hildo estrategikoak planean dira gizarte ekintza, zeinetan hasieran aurreikusi izanetik onartu dan bitartean gehiago onartu dan, edo erabilidan, barkatu. Bigarren hildo estrategikoa da kultura, euskera eta kirola, eta hemen batzuk komentatzen genuen bezala, azkenean ez dutelako eskatu behar adina edo hasieran aurreikusitakotik onartutakora gutxiago izan duzan. Hirugarren hildo estrategikoa hezkuntzari dagokio, hontan 109.000 euro zian hasieran eta onartutakoa, eta hemen erakunde guztiek 11 erakunde jasotzen dute. Laugarren hildo estrategikoan da jasangarritasunekoa, hemen ere hasieratik onartutakora gorakada egon duzan. Bosgarren hildo estrategikoan ekonomia sustapena eta enpleguari dagokionean gutxiago izan duzan erabilitakoa, eta berdintasunari dagokionean hemen gorakada oso nabarmena zen, baina gogatzen zaten hemen ziela diru laguntza konkreturen baten gatikan gehitzen zala. Ondorioetan jartzen zen 2021-etik urteko plan estrategikoak izan diala, eta ahi dalako osatzen pilo bat, dakizuen bezala, ordenantza berriaren lanketa, eta bitartean egiten nahi dena dela, diru laguntzen plan estrategikoaren bitartez gauzatu dana. Erloek aurkeztutako dokumentazioa oraindik ere eredu berdin batean jarraitzea kostatzen ari da, eta horrek, hainbat gauzen azterketa konparatiboa zaildu egiten du. Udal kontu hartzaietzaren barne kontrola ematen da diru laguntza plan hildo bakoitzerako, barkatu, eta gero helburuak edo diru laguntza emateko markatzen dian helburuak betetzen dirala, egiaztatzea egiten dute zentro kudeatzaile bakoitzako, da sail edo arlo bakoitzak. Eta hori. Nabarmentzeko diru laguntzen volumena handia da, eta zenbatekotan edo ekonomikoki hasieran aurreikusi izan 1.800.000 euro izan duzian, eta azkenean aldaketak egin edo atxikipen poltsez eta eman zana 1.801.283. Berdina zertxo bat gehiago. Eskerrik asko, Miren. 8. puntua, osoko bilkurari gastuen eta diru sarreren betearazpenaren berri ematea. Bai eta 2025ko bigarren hiruhilekoari dagozkion diru zaintzaren mugimenduak eta egoera ere. Miren. Bai, hemen jasotzen dana da bigarren hiruhilekoaren aurrekontuaren ejekuzioa, hau da, urtarrilaren 1-etik ekainaren 30-ari dagokiona. Gastuen eta sarreren gauzatze maila dago, eta bai aurtengo ekitaldiari dagokiona eta baita ere aurrekoena. Eta ekitaldiaren partida eta programaka ikusi daitezke datuak, eta arkeoaren akta eta osotasunean izan dakoak daude. Mila esker. 9. ondokoaren berri eman. Tokiko gobernu batzarrari eman zitzaion eskuordetza abokatzea 2025ko 1881 alkatearen dekretua. Estarmez. Bai, egunon. Dekretu honetan, lehenengo eta behin zerrendatzen dira, 2023ko uztailaren 5ean, egin zen dekretuaren bidez, zeintzuk direzan tokiko gobernu batzarrari emoten zitzaizkion eskumenak. Abuztuko porraldia dela eta 2025ko abuztuaren 6-tik 25-era tokiko gobernu batzarrak egiteko zailtasuna ikusi zen, da hori kontuan izanek ebazpena izango zen
tokiko gobernu batzordeak 2008ko abuztuaren 4-tik 25-era eman zitzaizkion eskuordetzak abokatzea. Eta bigarren eskuordetzea 2008ko abuztuaren 26-tik aurrera barriro egotea indarrean. 10. Ondokoaren berri eman eskontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana 2025ko 2151 alkatearen dekretu. Bai, dekretu honetan, lehenengo Amaia Aurrekotxe Irigora zinegotziaren esku ustea jarraian adierazten direzenen eskotzeko ahalmena. Iraide Legina berezi hartu eta Laia Arrien Irarrizagaren arteko eskontza 2025ko iraiaren 12etan. Bigarren Sonia Kabeza Aldana, zinegotziaren esku jarraian adierazten direnak eskontzeko ahalmena. Mari Carmen Sánchez Becerra eta Pedro Javier Artaloitia Elorzaen arteko eskontza 2025ko iraiaren 27an 12etan. Baita, Ainhoa Izquierdo Paias eta Ainaut Goti Etxebarrien arteko eskontza 2025ko iraiaren 27an 12:30etan, eta Itxasne Iparragirre Apraiz eta Jon Bilbao Arejitaren arteko eskontza abenduaren 1ean 12etan. Hirugarren Jon Artabe Irusta zinegotziaren esku ustea jarraian adierazten direzenak eskontzeko ahalmena. Luis Antonio Mateo Baraja eta María de las Mercedes Daza Gutierrezen arteko eskontza 2025ko urriaren 25ean izango da, eguerdiko 12etan. Baita Miguel Ángel Albuquerque Ordóñez eta Janire Sarmiento Lejarretaren arteko eskontza urriaren 25ean eguerdiko ordu 1etan. Eta Antonio Morata Pérez eta María de las Mercedes Gilda Igalen arteko eskontza urriaren 25ean eguerdiko ordu 1:30. Asko, Ester. 11. Alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, uztailaren 30-tik 2025ko iraiaren 19 hartutako erabakiak honek izan dira. Lehenengo osoko bilkuraren erabakia berrestea, Carmen Kaleko urbanizatzeko obren udal proiektua behin betiko onartzea. Bigarren, onartu konbenio kalearen eta San Miguel Rotondaren arteko Carmen Kalea urbanizatzeko proiektuan deskribatutako obrak kontratatzeko espedientea. Hirugarren, Amorebieta-Txanoko udalaren eskuartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzuaren luzapena. Laugarren, behin betiko onartu Iris Lurzoru Industrialeko UE13 egakiratze unitatearen birparzelazio proiektua. Bosgarren, onartu Amorebieta-Txanoko udalaren kultur instalazioak eta Zornotza udal euskaltegia garbitzeko zerbitzua kontratatzeko espedientea. Eta seigarren, obra lizentzia Bernagoitia auzoko 19. zenbakian dagoen baserria eraberritzeko. 12. EAJ-PNVk eta Sozialistas Baskos Euskal Sozialistak taldeek aurkeztu duten mozioa, elkarbizitzaren alde eta ertzaintza eta udaltzaingoen defentsan. Ester, mesedez? Bai, mozioa, elkarbizitzaren alde eta ertzaintza eta udaltzaingoen defentsan. Herritarren arteko elkarbizitza eta segurtasuna dira gizarte demokratiko ororen oinarrizko zutabe. Ertzaintza eta udaltzaingoak Euskal Polizia kidego guztiak funtsezko elementuak dira herritarren segurtasuna eta legeen betepena bermatzeko. Euskal Herrikide ditugun aldetik, babesten duten herritik hurbil egiten dute beren lana, mendebaldeko gizarteetako estandar demokratikoak betez. Erakundei dagoki ertzaintzak zein udaltzaingoek gure gizartean egunero egiten duten lana babestea eta balioestea. Hala ere, azken asteotan, Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldetan udaltzaingoen eta ertzaintzaren kontrako eraso larriak eta seinalamenduak egin dira, soilik beren lana egin dutelako. Polizien bulego eta tokiak erasotzera eta Euskal Polizien lana eragostera iritsi dira. Halaber, seinalamendu eta mehatxu larriak egin dira hiritarrek aukeratuta gobernuan lan egiten duten ordezkari publikoen kontra. Iraganeko garaia gogora ekartzen dizkiguten jarduera eta jarrera dira horiek. Erakunde guztiek eta ordezkari publikoek ekintza hauek guztiak salatu eta gaitzetsi behar dituzte, sekula babestu gabe, berriro gerta ez daitezten. Hori dela eta Amorebieta-Txanoko udalak errespetuan oinarritutako kultura demokratikoa eta elkarbizitzaren printzipioak betez ondorengoak proposatzen ditu. Lehenengo, ertzaintzaren udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako erasoak, seinalamenduak eta jokaera bortitzak gaitzestea. Bigarren, ertzaintzak eta udaltzaingoek hiritargoa babesteko egiten duten ezinbesteko lana aitortzea eta egiten duten lana erabat babestea. Hirugarren, ertzaintzaren udaltzaingoen eta ordezkari publikoen kontrako jokaera bortitzak eta mehatxuak bertan bera eskatzeko deia egitea, errespetuan oinarritutako elkarbizitza bermatzeko. Laugarren,
Ertzaintza euskala eta gobernuaren adierazgarri eta polizia hurbil eta demokratikoaren eredu dela adieraztea. Eskerrik asko, Ester. Ander? Bai, bosamale batzordean komentatu egin genuen moduan, guk hemen beste mozio bat aurkezteko, edo mozio alternatiba bat aurkezteko aukera edo eukin dugu, baina argi dekogu, momentu honetan mozio hau zuen proposamena aurrera urtengo dala, eta ez teko inongo zentzurik gurea aurkezte horrena. Baina, irakurtzera noa gure mozio alternatiboa. Demokraziaren alde eta polizia eredua berrikustearen aldeko aportazioa. Azken asteotan, Euskal Herriko hainbat tokitan, zeinbat erakunde eta ordezkari publikoen aurkako hainbat gertaera eta adierazpen izan dira. Adierazpen askatasunaren eta espazio publikoaren errespetuaren muga onargarriak gainditu dituztenak. EH Bildu ez dator bat jardutako modu hoiekin, eta uste dugu, modu egokian baztertu behar direla, axolagabekeria eta gehiegizko jardun interesatua saihestuz. Hildo horretan, gaitzetsi egiten dugu gertakari horien instrumentalizazio politikoa. Kritika sozial eta politiko osoa kriminalizatzeko, bai eta bidezko protesta ere. Logika bat inposatu nahi da. Non indar polizialikiko edo hoiek zuzentzen dituztenekiko ezin egon edo zalantza adierazpen oro eraso onartezintzat interpretatzen den automatikoki, eta hori printzipio demokratikoaren aurkakoa doa. Polizioakidegoaren jarduera kritikatzea, haien funtzionamentu eredua zalantzan jartzea edo abusu gertakariak salatzea ez da bizikidetzaren aurkako erasoa. Bizikidetzaren aurka egiten duena disentziorako espazio oro iztea da. Erakundeak kritikaren aurrean blindatzea eta erakundeen gaitzespenaren balio utxaltzea. Gertakari hoiek neurrigabeki dimentsionatzen diren bitartean, herritarren bizi kalitatearen eragiten dioten sakoneko eztabaidak isilaratzen dira. Osakidetzaren endekatzea, etxebizitza larrialdia, zaintza krisia edo desproportzionatutzat jotako polizio interbentzioekiko kezka sozial gero eta handiagoa. Arkautiko Akademia zuzendariak bere taldearekin batera dimisioa eman berri du, barne resistentziaekin talka egin ondoren. Horrek erakusten du sistemak egiterazko berrizkupena behar duela. Horregaitik, guztiaitik, EH Bilduk honako hau eskatzen dau. Erakundekiko errespetuaren edo adierazpen askatasunaren bidezko erabilaren muga gainditzen dituen jarduera oro gaitzeistea. Kritika politiko eta sozial legitimoa eta herritarren protesta kriminalizatzeko izaera horretarako gertaera puntualak erabiltzeko saiakera erabat baztertzea. Hirugarrena, berrestea kritikarako eskubidea baita polizia indarrekiko ere, edozein demokrazia osasungarriaren muinaren parte dela, eta ezin dela murriztu edo deslegitimatu. Eusko Jaurlaritzari eskatzea polizia eredu sakon berrikusteko hausnarketa eta herri prozesua abiatu dezala. Gardentasuna, kontrol demokratikoa, proportzionaltasuna eta zerbitzu publikoa bermatzeko. Eta azkena eta bosgarren eta azkena indar politiko guztiei dei egitea eztabaida instituzionala herritarrei eragiten dieten egiturazko arazoetan zentratzera. Hala nola, osasun publikoa, etxebizitza, zainketak, lan eskubideak eta polizia eredua. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Alba, mesedez? Egunon, gu komentatu ginen bozeramaile batzordean, ez gatoz ados mozioak duen espirituarekin eta mozio honek eskatzen duen azaratago, poliziaren barruan ematen diren etika demokratikoaren aurkako jokabideak ere salatzea, edota Eusko Jaurlaritzari ertzaintzaren eta gainerako poliziakidegoen gardentasuna eta proportzionaltasuna bermatuko dituen polizia ereduari buruz hausnarketa eskatzea gustatuko litzaiguke, eta gainera mozio honek ekintza isolatuen erabileraz babestuta kritika politikoa soziala edo herritarren protesta kriminalizatzeko erabiltzen dela ulertzen dugu, eta hemendik erakunde politikoak, eragile sozialak eta ordezkari instituzionalak klase herrikoien arazoetaz zentratzera animatzen ditugu. Beste barik. Eskerrik asko, Alba. Alicia?
Eskerrik asko. Egunon. Desde el Partido Socialista condenamos de forma rotunda las agresiones sufridas por agentes de la Ertzaintza y policías municipales en el ejercicio de sus funciones, así como al consejero de Seguridad, Virgen Zubiría, los medios violentos y antidemocráticos utilizados, pintadas con dianas y amenazas de muerte, forman parte de una cultura de la violencia que desde el Partido Socialista hemos combatido siempre. Estos comportamientos son inaceptables desde el punto de vista democrático. La convivencia exige el respeto a las normas y a los que están para que se cumplan. Reafirmamos nuestro apoyo a la Ertzaintza y a la Policía Local y al trabajo que realizan en favor de la seguridad, protección de la ciudadanía y mantenimiento del orden público. Tenemos que rechazar sin ambigüedades cualquier tipo de acoso o violencia contra los cuerpos policiales. Eskerrik asko. Bueno, gure aldetik betiko diskurtsoak entzuten gauz, moten dugu gauzak ez direzela asko aldatu. Bilduren hitzak entzun da gero argi geratzen dana da, indar politiko erradikal baten estrategiaren aurren gauzela. Demokrazia defendatzen dela argudiatuz, bilatzen dauen bakarra, Ertzaintza eta udaltzainak ahultzen da, gure segurtasunez arduratzen direzen erakundeak. Adierazpen askatasunaz hitz egiten duzue, baina errealitatea isilarazten da. Aurten, Euskadiko kaleetan beren betearra betetzen daben agenten aurkako eraso fisiko, irain, mehatxu eta gorrotozko eraso larrien lekuko zuzenak izan gara. Beste garai batzuetako gogorazpenak ekartzen da bezenak. Printzipio demokratikoekaz berba egiten duzue, benetan printzipio demokratikoen aurkakoa dana, nahi dan edozer egin ahal izatea da. Arau eta elkarbizitzaren aurka eginez. Gainera, gu eta gure legeak babesteko dagoena kriminalizatzen saiatuz. Zuen interbentzioak helburu bakarra deko, azken asteetako gertakariak ukatzea edo minimizatzea. Euskal Poliziaren aurkako jasarpena justifikatu nahi duen diskurtso kalkulatu baten parte da. Bidezko protesta gisa aurkeztu nahi dozue, baina ez, gorroto baino ez da. Uniforma eroategaitik pertsona bat iraintza jasartzea edo erasotzea ez da adierazpen askatasuna, gorrotoa baizik. Eta gorroto horiek bizikidetza utzi nahi du. Istiluak instrumentalizatzea leporatzen dozue, baina hori da, hain zuzen ere, zuek egiten zabizena. Eskubiden bandera manipulatzea, deslegitimazio instituzionala bultzatuz. Gainera, fokua osasunera, etxea bizitzara edo zaintzara bideratzen saiatzen saria, arazo oso realak bai. Baina menke gortina gizara biltzen dira, deseroso egiten jatzunaz hitz erdirik ez esateko. Poliziaren aurkako indarkeria sistemiko eta kronikoaz eta egiten dozuen honen babesa. Beste eredu bat esaten dozue, baina zein da eredu hori, zuek zuzenan aukeratu eta inposatzen dozuena, gero hau betetzen jatzue eskerrari buruz, baina postura hori bai dela eskuindarra eta fascista. Amaitzeko, adierazpen askatasuna defendatzea ezin da inoiz herritarren segurtasuna bermatzen dutenen aurkako gorrotoa eta indarkeria justifikatzeko erabili. Eskerrik asko, Ester. Ander? Bai. Bueno, puntuz puntu. Uda honetan, zer herritan gertatu dira arazoak? Kasualitatea, EH Bildu gobernatzen duen herrietan. Hernani eta Azpeitin batez ere. Eta horiek izan dira mediatikoki oihartzun gehien eukin dabenak. Eta hirugarrena izan da bueltan Palestinaren aldeko mobilizazioak egin ondoren. Horrek hirurak izan dira momentu honetan zuek EAJak eta PSOEk mozio hau ona ekartzera. Kasualitatea ez. Azkenean, zuen momentu honetan, herri horretan gertatu egin diran gauza larriak, noski. Eta batez ere Bilbokoaren ondoren etorri dira gero mozio hauek. Palestinaren aldeko eta Israel kontrako mobilizazioak gertatu ostean. Hori esan da gero komentatu indozue baita ere, pintadak. Herri zehatz baten bakarrik agertu dira. Zorionez, eta esaten dugu zorionez ez direla orokortu pintada horiek. Herri puntual baten non edozein pertsona egin alduen edozein pintada eta horreri
larriak izan da, kriston oihartzuna izan dau. Eta gero, esan dozue, ertzainaren kontra, ertzainaren auzian, danok daukagu arazoa. Zuok ere. Zuok, aginten zauziena eta momentu honetan ertzainaren buruen sarienok, arazo larria dekozue. Sektore batekin. Eta hori, gero, trasladatu egiten da herritarrei. Eta herritarrik soberan dakigu ere, azkenengo urteetan, zein izan dan ertzainaren jarrera edo bakarrik ikusi nortzu sartu diran ertzain moduan. Jente egokian noski baiez ezin da orokortu, eta hori ezin dugu sekulebez danak saku berean sartu, baina orokorrean ikusi zelako ertzain edo pertsona sartu diran erakunde horretan. Eta azkenik, momentu honetan, eta eztabaida uste dut okertu egin zala bozeramale batzordean, eta hori onartu egiten dut, baina zerrez erabiltzen dan fasista hitza. Zerrez erabiltzen dan gaur egun fasista hitza. Eta fasismoa badakigu ondorien zer dakarren. Egon likez jarrerak, baina jarrera guztiek ez die justifikatzen fasismoa. Osea, fasismoa autoritarismoan oinarrituta dagoen mugimendu bat da. Eta autoritarismoa. Eta ez dut ikusten ez da zuen jarduera momentu baten, pertsona baten jarduera, Ainhoa, zuri bezanezko, zure egiteko era fasista da, nik hori ez nuke sekulebez esango. Ze fasismoa badakigu zertan dauen oinarrituta. Sekulebez. Momentu honetan komunikabidetik, eta hori gure neban azaldu bozeramalean, dana sartu nahi da saku berean. Danak. Bardinde sektore eta batez ere zoritxarrez futbolera eramango dut, futboleko taldeko jarraitzaile jakin batzuk, dana dire ultra. Ez. Batzuk izango dire radikalak, eta ez gustokoak, eta beste izango dire ultrak, fasistak. Baina terminologia hori momentu honetan komunikabideak bultzatuta, orokortu eginda era larri batean. Eta jakin behar da fasismoa zer dan, movimentu edo zea fasista Frankoren 36 gertatu egin zana herri honetan, eta gero jarduera edo mugimendu desberdin batzut. Eta jakin behar dira desberdintzen, eta bakoitzari era egoki baten deitu. Eta danak ez esan behar gustokoak, noski ezetz. Bai? Edo bateren zeran, afinitate gehiago edo gitxegokin, danak ezin dira saku berean sartu. Ezin dira saku berean sartu. Eta hori da, EH Bildutik. Eta voltatuta honen oinarrira, nik usteot, beste eredu polizial bat, danon artean ez bakarrik EH Bilduk, ez da inondik inora bez. Ze zorionez Euskal Herrian hitza da, danon artean erabaki beharko dugu ze eredu poliziala ditugun. Eta igual izan behar da, gertuago, momentu honetan, Zornotzan udaltzainak dekien jarrerarekin neurri batean. Argi dago. Eskerrik asko, Andar. Besterik? Ez. Vale. Bozkatu egin behar da mozioa. Eta 13. puntua, eskariak eta galderak. Itxaso mesedez? Gauza txikitxo bat bakarrik komentatzeko. Beti gabize eskatzen eta EH Bildutik oindatu zela aurrekontuek, hau eta beste. Aurrekontuek, badago azaroaren osoko bilkuran seguruenik eramango dire albada onartzera. Baina, karo, urterolez, oraindik ez tekogu aurrekontu parte hartzaileak, ez tekogu lehenengoko zirriborroa, eta gero, sarritan, leporatzen dauzkuzue, ez dugu lanik egiten. Ez tegunean, oraindik, materiala maiganean lan egiteko. Eta gero hitz egiteko, fundamentuz tratatzeko gaiak, eta guzti hori. Orduan, eskatzen duguna da, alik eta harinen mesedez helaraztea dokumentazio hori
gu ganoraz egiteko eta gure proposamenak ganoraz aurkezteko. Mila esker. Eskerrik asko, Itxaso. Holan izango da horrengo egunetan, ez? Jasoko duzu ez? Bukatutzat emango dugu plenoa.